herri kanta tradizionalak eta jazz musika esperimentala da Lurpekariak taldearen proposamena edo beraiek orain azalduko digute hobe. Bere diska bat kaleratu egin dute Itsasotik Iturrira eta gaur Saloa telebistan aurkeztuko dute. Arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Ongi deskribatu dut. Nola deskribatuko zenukete zuek zuen musika? Nola deskribatuko ginukeen? Guretzako da ez dakit oso ongi deskribatzen gure musika egia esan, dakiu esaten nondik datorren eta zein den gure ideia, ez? Baina guretzako orokortzen da pixko bat bilaketa lan bat, ez? Bai, eta hor pixkat lerroak edo jartze aldera pixkat lertu alizateko, bai egia da jazzetik heldu garen musikaria garela gehien txuenak, guztiak izan ere, eta hor ezagutu dugula elkar, jazzaren munduan ezagutu dugula elkar. Kontua izan zen, momentu batean pixkat bilaketa antzeko batean ginela konturatu ginen, hainbat lagun, pixkat musika improvisatutik gure sustraietara edo Euskal Herri musikaren sustraietara begiratuz eta horre abiatuko nuen lenguaia komun bat improvisazioa eta musikaren eta kulturaren elementuak lotuko zituena. Orduan, azkenean, bai, euskal tradizioak eta musika improvisatua edo jazza hortxe kokatuko genuke gutxi gora era. Bai, adibidez, elkarrizketa hasi baino lehen niri aipatu egin didazue atzo Karrikirin izan zineten eta eztabaida, solasaldia izan zenuten, ez? Zuen hori tradizioari buruz edo... Bai, Karrikirin iten ditue hola kontzertu batzuk formato nahiko berezikin, galdera batzuk aurkezle moduko pertsonai bat dago eta galderak botatzen dizkiu, ez? Kontzertu kanta eta kanta tarten, orduan horra saltzen du pixko bat gure laniteko era, ez? Eta jendeak ere galderak indezazke eta, karo, etortzen den jendea ere da lantzen ari ganontan interesa daukelako, ez? Eta bai, sortzen die debate interesgarrik, ez? Bai, eta batez ere badago bat, guretzat ere lehen esan duguna bizka izan zen, a priori guk geneukan bide bat bezala, eta bidean goazen enean, bizkat dudan jartzen da tradizio deitzen diogun hori zer ote den, ez? Hasteko. Tradizioa eta folklorea ez da gauza bera, ez? Folklorea momentu batean kristalizatzen den kultura baten paradigma edo da, orduan pixkat horri buruz, ez? Betiko, errazte esateko, esan dute, guretzat referente den Maurizio Aldaiturriaga batek ez zion bere musika tradizional edo musika folklore ez deitzen zion musika. Errusiarrek ensaladiari ensalada ditzen dioten bezala, ez? Txiste moduan esateko, baina hori da kontua. Orduan pixkat horri buruz gontzen hor, solasaldi interesgarri bat. Bai, guri benetan aiatu zaion musika gure gurasoetatik, guk bizitu duen musika, ez? Hori izango zen gure tradizioa, nolabait guri aiatu zaiona, ez? Eta guretzako hori izango zen gure iturria, ez, esan dezagun. Baina, hori da guri iritsi zaiuna, eta hor badao olako kontaminazio deituko nion zerbait dela irratie, musika, temperatue, eta hor galdu die gauza asko, gure gurasoak ja hori baino lehen galdu zena, ez? Eta igapizko bat atzera behiratu nahien, baina, hor ere bai badao debatea, ez? Ze puntutaraino hori da tradizioa, ze aiatu den, nondik hartzen dituzun erroak, ez? Eta, hori da guretzako bilaketa bat, eta guk hartzen ditu erroak, aldun lekutik, ez? Leku ezberdinetatik, ez? Horrek ez du esan nahi denik hori tradizioa, ez? Baina, die ariketak planteatzea ideia hoikin, edo hortik sortzen dien gauzekin. Eta hortik lanaren izena Itsasotik Iturrira? Hoixe da. Bai, hori atzo hitz egiten ginuna, itsasoa da pixko bat, gu beti musika ikasteko sartu ginen kanpora behide, ez? Eta itsasoa da hori pixko bat, jazza gehien bat ikasi du eta horrek elkartu gatio, ez? Eta beste musika batzuk, ez? Du esan nahi jazzan bakarra interesatu ganik.
baino gero bazen behar hori, ez? Esatea, bueno, ni hainez jasa abesten, baino azkenen jasan elementuk oso ongi heldu die, baino da hizkuntza bat, ez? Zuhaitza ikasten beste herri baten musika. Eta esaterako, pixko bat ulertzeko, improvisatzerakoan eskatarekin improvisatzen da, ez? Ahotsean. Klaro, eskat hori inglesez da, ez baldin badakizu inglesa, pixko bat zaie da. Orduan, hor, nire kasuan hasi nintzen ohartzen, ostra, eskainez beste hizkuntza baten abesten, baina beste hizkuntza baten improvisatzen, eta azkenen naiz murgiltzen hor. Eta horrek ekartzen du beharra bilaketa horra, ez? Iturrira behiratzu bat emateko. Bai, jasa, Ñurlean, Estatu Batuak, eta azkenean egokitu hemengo errealidadera, ez? Eta hortik, orduan esan duzu guztiak zatozte jazetik. Nola elkartu zineten? Nola sortu zen taldea? Mundu hortan, esango nuke. Oso mundu edo egiteko molde irekia da zentzu batean, dela, normalean ez dago talde establearen zentzu hori, ez? Beste musika estilo batzuetan edo beste kultura batzuetan dagoena. Gehiago da, jendeak bai jam sesionetan eta bai egun bakarrerako sortutako, propio sortutako taldeak, horrelako flexibilidad handia dago, orduan pixkat mundu horretan ezagutu du, bai ikasketetan edo bai jazaren munduan. Jam session, askotan entzun dudan zerbait da, zer da zehatz mehatz? Elkartu egiten direla, zuek esplikatu. Jam session azkenean da, improvisatzeko sortzen den sesio bat. Non ez dagoen, jam session bat normalean, tradizioz, talde batek irikitzen du, irikitzea esaten zaio, dantza bat irikitzen den, dantzaldi bat irikitzen den moduan, ez? Hasieran 3-4 ordu erdiko edo emanaldi bat egiten du taldeak, eta horren ondoren musikariak igotzen doaz, kantaz kanta, elkarrekin improvisatzeko. Orduan horrek suertatzen du, solaserako jende berriarekin esperientziak musika partekatzeko zera. Hori da jazaren muina azkenean, jaza bada lenguaia bat, lenguaia nahiko zehatz bat, estetika diferenteak dituenak, baina azken finean zuk jaza ikasten duzunean eta horretan murgiltzen zarenean bada lenguaia komun hori ikastea, ezagutzen ez duzun, igual bere hizkuntza bera hitz egiten ez duzun musikari batekin ez dago arazorik jotzeko, ze badago musika lenguai komun bat praktikatzen aldena, eta hori da, sesio bat, sesio improvisatu bat. Duan batasun bat sortzen da, hor guztien artean hori ulermen bat hori hizkuntzatik haratago. Bai, badaude abesti batzuk edo badaude lege batzuk, esan dezagun, eta horren ingurun, beti jende ezberdinekin badaukez hor ariketa bat, ez? Elkarlan bat da azkenen. Eta entzuzen ere, horrek ere asko esaten du lurpekariakekin saiatu garenaz. Aleginetako bat bada ez bakarrik musika berria sortzea edo kantu berri bat sortzea edo struktura berri bat sortzea, ez eta pixkanaka lenguai oso bat edo sortzea, ez? Kode berriak sortzea, eta improvisatzeko kode eta struktura berriak sortzea, eta hitzakia bezala horiek sortzeko Euskal Herri kulturaren elementuak erabiltzea. Behar hau ere heldu zen, ze askotan gertatu izan da, eta guk egin izan dugu, edo disko askotan eta adibide pila bat dago, non egiten dena da, melodia, usadiozko melodia bat hartu edo dantza bat hartu, eta hori jo, eta improvisatzeko eta sortzeko jazaren lenguaia erabili. Eta pixkat hau, pauso bat aurrera eman, eta kultura horrekin harreman handiago izango duen improvisatzeko lenguaia bat edo sortu. Bai. Azaltu guztiak horrelako luzeak dira, baina. Nola sortu zen hau izan zen pixko bat denak inauken behar hori, ez? Denak inauken atzera behidatzeko bai, beste bilaketa bat iteko, ez? Zuhaitza hori lehen esaten duen bezala, beste batzun musika jotzen, baina zuk nahi dozo zure hain, zertarako jo behar dozo
ezakit, ez duko leman iten nahi dena, berak iten baldin badu orduan, bai, hortaz asko jaso dezakezu, baina gero zein naiz ni, ez? Eta pixko bat ginen denak momentu hortan. Egia da, Jon izan zela pixko bat honen kulpable, ez? Errudun. Katalizadore. Bai. Oroitzen naiz, egun baten elkartu eta esan zin, zer irutzen zaizu egiten badu egun baten, hola sesio bat, improvisatzeko, jabazuzken idea asko, igual trio doblea izango zela, eta improvisatzeko hola, ariketa batzu jarrita, ez? Eta idea pare bat esan zizkin, da egia esan aurreneko reakzioa izan zen, bai, izan zen pixko bat, hori pixko bat arriskatu ez, dena oso improvisatu eta gaina ahotsak initeko, pixko bat, beste alde batetik hori zen behar ginuna ez. Ez da inbeste sortzea proiektu bat, guazen disko bat itea eta ontarako dauzke eta 12 kanta eta hori osatzea. Ez zen hori ez da asmoa ere ez. Asmoa zen pixko bat elkarrekin bilaketa hortan zein genezaken ez. Eta zer aportatzen dio bakoitzari proiektu honek, ez? Izan zen pixko bat hori. Beste bat honen buruan, gutxi xaman esaten dugula irutzen zaidana eta improvisazioari buru. Zergatik lotzen den edo lotura hori niretzat oso garrantzitsua da, herri musikan improvisazioak beti aukituela sekulako pisua. Beti. Edozein kantari zaharrek ez zuten beti melodia bera berdin ematen edo soinu txikia jotzen duen edonork gaur egunez, horrela da, fandangoak baditu bere strukturak, baditu bere mugak, baina melodia sortzen alduzu, ematen duzun aldiro. Eta hori pixkat galdu izan dela, musika grabatutik eta pop musikarekin, ez? Entzuleak kantuak behin eta berriz entzun duen ezkero, taldeak igual eman behar du diskoan dagoenaren antzekoan, ez? Baina hori oso berria da, hemen, ez ditu 50 urte musika horrela emateak, ez? Orduan, lotura hori dirudiena baina argiagoa da, nik uste. Txalaparta ere bai da, ez? Adibide bat. Azken amarkadatan, txalaparta instrumentu improvisatu bat da, eguneko egine. Bai, eta gero, musika, bertsolaritzan neukan orain buruan, bai. Eta zuen kasuan, ahotsa eta trompeta. Nork gehiago osatzen du taldea? Badaude beste 2 kontrabaxu eta 2 bateria jole. Javi Kaien eta Ander Garzia kontrabaxuan, eta Israel Tubilleja eta Daniel Lizarraga baterian. Eskimengoa da, bai, berriozarkoa da. Eta nola deskribatuko zenuke bakoitzak egiten duen ekarpena? Asko usten zait bersolariena, ze askotan, hortzat gauza askotan eredu izan da edo saiatzen gara hortik, improvisazioa eta euskal kultura lotzen baituzu esaldi batean, argi heltzen da erreferentzia hori. Orduan, batez ere emanaldiak, hasieran diskoa grabatu genuen, baina diskoa grabatu aurretik egin ditugun emanaldietan, bai beti bertso saio bat nola antolatzen den hori izan da referentzia garrantzizko bat. Orduan, jazz talde batean ez bezala, guretzat 6 musikariak berdintasunean daude, nolabait esateko. 6 ahots dira eta emanaldi batean antolatu behar ditugu gauzak bertso saio batean nola bakoitzaren ahotsa eta bakoitzaren ahotsa lotura ezberdinetan, trompeta eta ahotsa bakarka eta elkarrekin entzun behar dira, edo trompeta eta bateria bat, edo 2 bateriak, edo ahotsa eta 2 kontrabajoak, horrelako nahasturak egitea, horrelako mosaiko bat. Ez da, dirudiena bestela ahots bat, ahots principal bat, hitzak kantatzen dituena eta kantaren muina hori den eta besteak akompainanteak dira, baizik eta 6ak berdintasunean daude, 6 musikariak berdintasunean daude. Bai, eske ahotsa da momentun ja badirudi dela hori esaten dozuna, ez? Ahots bat eta beste guztik laguntzaile edo, ez?
eta ez da hori. Eta nik uste dut diskoan, kontzertutan oso garbi gelditzen da aurreneko momentutik ez dela hori, ez? Denak dauku paper berdine. Bai, talde bat zarete. Eta nolakoa da zuen arteko elkarlana? Ez, egia esan oso ona. Denak ezautzen du lan egiteko era hau, musika improvisatu da eta egitan, hau da, oso improvisatu ez. Orduan, badauku lan egiteko era bat, hori, kontzertu baino lehen, ensaio bat, non hitz egiten du ze pasatu behar den, ez da dena prestatuta, gehiena hitz egin dago, baina, eta egia esan, lan egitea oso ongi ematen zailu, ez? Bai, kontzertu aurretik igual ez, dena da oso dispersoa egia esan. Badao, atzo hitz egiten ginen hontaz ere bai, badaukula alako, claro, eske kontzertu bat baino lehen askotan mentalizatzea pasa behar dula. Zeda zerbait oso improvisatu benetan eta sartu inbertza, ez, kontzertun. Eta batzutan kostatzen da, bakoitzen nondik iristen den hortara, ez? Ni pasatzen dut aurreko astea mentalizatzen. Oain ja, ohitugoan hau, baina hasieran kantak ikasi baino, ez zegoen gauza asko ikasteko, zen pasa behar du eta hori kontzientziatu behar naiz pasa behar dula, ez? Eta hitzein, gure artean, eta hori, ez? Orduan badago kontzertu baino lehen alako dispersio bat, eta gero esaten ginen, ja, astenganen jotzen, ja, hor gaude denak elkarrekin, eta bai da oso komunikazioa handie dago, eta gaude denak hor bata bestekin. Improvisazio librearen munduan oroar, gauzari garrantzizkoena talde lanarentzat da entzuteko oso preste egotea. Besteak entzuteko eta horrekin nola erreakzioak, ez dira? Erreaktuatuko duzun, eta hori kasi gehiago da, jarrera bat da. Bai, ze ja badaude gauzek hitzein da, edo ja pasatu die gauz berdin batzuk behin baino gehiotan, baino ez dakizu inoiz nola joan behar duen gauz berdin bat, ez? Osea, sarreran adibidez, ez? Lehenengo agurran, joan hasten da, eta gero ni sartzen naiz, baino nik ez dakit berak zein behar duen. Orduan horrek ja prestatzen zaito asko, ez? Bada beste jarrera bat, bai. Baina, bai, behin betiko egongo den zerbait da zuen lana itsasotik iturrira, eta ze nolako proiektua da? Diska esan nahi duzu? Bai. Bai, diskan daude ariketa guztik, eta diska egia esan da kontzertu bat gehiago. Kontzertu bakoitzean bai daude ariketa berdinek, ariketak gehitzen goaz, eta badaude gauzek rekonozitzen dienak, ez? Badaude melodiak ja idatzita, bestien itxierak, badaude gauza asko, ikusten da ze ariketa den, ez? Baina da, egun hortan pasatu zena. Ez da, etzen izan diska bat, non pistaz-pista grabatzen den, edo ez, izan zen kontzertu bat. Orduan, hurrengo kontzertua izan zen premisa berdinekin, baina beste gauz bat. Beste gauz bat, ariketak hor daude eta bestik hor daude, ez? Baina da egun hortan pasatzena, ez? Pixko bat horrek deskribatzen du. Nola baite konstantzie dago lan horrena, ez? Bai, zuentzat sorkuntza da protagonista, ez? Zuen eginkizunean beti hori esan duzuena, emanaldi bakoitza ezberdina da eta zerbait berria sortzen duzue. Kohesio batetik abiatuta, oso garrantzitsua saldu duzuen moduan. Bai, kasi, askotan emanaldi bat dirdiratsuagoa izatea bestea baino, askotan entzat dago ariketak nola strukturatu ditugun, bere osotasunean. Zein ariketa izan den lehen bizi, gero bestea nola sortzen den. Ze gero barruan, bere barruko struktura bat daukat edo horrela, inoiek gaitzakiak dira hori, momentuan sortuko denarentzat. Azkenean, pixka lehengo zerari helduz, bersoen zera horri helduz, azkenean da pensatzea, gai hartzaile batek, pentsatzen dut, prestatzen duenean, gaur gauean gai jartzaile egin behar duen esai hori,
oso garrantzizkoa da ze gai eta ze ordenean emango dituen. Eta bertsolariak egon behar du prest, pues, amarrekoan edo zortziko txikian doinua ongi emateko eta teknikoki eta strukturalki argi edukitzeko, baina ez dakit zeri buruz egingo duen. Teknikaletik hori prestatu behar du, zera strukturala, baina gero berez muina momentuan sortuko den improvisazioan eta beste bertsolariekin hartu eman horretan sortuko da. Orduan pixkat hori da gutxo gara bera. Hortaz, diskoa da saio horietako bat grabatua. Izango dira diratxoagoak eta izango dira beste batzuk ilunagoak, baina hori da diskoa bera. Dut horrela, nahiko urtzen dela. Bai. Meritu handia hor batzen direlako lan handia, baina baiti hori prestatuta izatea esandakoa bertsolaritzarekin konparatuz struktura baina baita ere ahalmenak edo gaitasuna izatea hori zerbait berria sortzeko. Zuen artean ere erabakitzerakoan hori taldea sortzerakoan nolakoa izan zen proposamena egiteko zurekin taldea sortu nahi dugu edo ez dakit, edo bide berberean joateko guztiak aldi berean, ez? 6 pertsona badirelako. Asko izan dugu elkarrekin aurretik dira kontua. Eta trio bikoitza sortu arte lehenago egon ziren talde txikiagotan egindako saiakerak, ez? Bai. Guztiok izan dugula guztiokin talde hau egin baino lehen. Beste egoera batzutan eta beste zera batzutan. Orduan, pixka taldea sortu zenean, asko izan da ensaio error, ariketa bat bururatu zaio norbaiti eta taldera goazela, orduan, ariketa hau eta hau da. Bai, baina, taldea horrela definitu zela guztiok antzeko zera batean, edo antzeko almen edo gogo batzu genituelako. Azken finean, lurpekariaken ensaio batean, askotan ez da musikarik jotzen. Da, esertzea esatea behira. Ariketa hau, saiatu nahi dut, eta nondik joan daiteke, ze formatan egin dezakegu elkarlan hori, eta gutxi gora bera, ariketa hau lertu denean, ez dago jo beharrik ere, baizik eta kasi kontzeptualki ulertzea, ez? Zer, ariketak zer izan behar duen, eta behin jakinda probatu egiten da. Batzutan, ariketa hori oso dotorea da, eta beste batzutan behin jotzen da, eta beste behin, ez dago hori bideratzerik eta ez da egiten. Bai elkartzen gaitxo asko ere bai horrek, ez? Adrenalina behar horrek, ez? Jotzen egon gaitezke denbora asko elkarrekin, baina azkenen da ze pasako da, ez? Eta askotan zailtasun hori, behin ja diska grabatuta, ja hobekio zautzen dituzu ariketak, eta ja kontzertuk ezberdinek izan du die. Ja ariketak badakizkizolako eta beste ikuspuntu bat daukezo. Ariketa berritan ez, baina hasieran ni horreitzen naiz zen adrenalina hori, ez? Ez dakit, hemen dago klabe bat, nahiko zaie, bukaeran itxiera bat dauke, aberrongi aiatzen nahi zen, improvisatzen nahi naiz eta hemen itxi behar dut, ez? Ariketa hori itea, baina karo da, hain zaie eta denentzako da hain zaie, eta bakoitzek bizitzen do edo sentitzen do erritmo hori, era batetik, ez? Eta orduan elkarlan hori, adrenalina horrek elkartu gaitxo asko, ez? Lanitxeko era hori, eta denak oso prese egotea hortarako, ez? Nik uste dut jendearen hautaketa ere da pixko bat zeinekin nahi du hau, ez? Pixko bat jonek muituzun hori, zuk igual gehiago jo dozo denekin, eta hori izan zen pixko bat. Bai, jarrera eta empatia eta ere hor garrantzia dute. Eta zenbat kanta daude diskan? 12, ez? Farra egiten duzue, baten bat kanpoan gelditu delako edo? Ez dakit nire jarri kontatzen. Haber, inbarda diska bat 12 pistatakoa, ez? Edo diska bat... Gainera gauzak moztuak izan ziren, badago kantu bat, ezakuru bat dabil, bere zuzenean jo izan genuenean diskoa grabatu horretik kanta bakar bat zen, baina diskorako erdibitua joan zen, 2 pista diferentetan, urrun dauden 2 pistakan. Eta beste batzuk kasi momentuko ariketak izan ziren, orduan ez da
batzutan disko bat grabatzen duzunean, hori ez, esaten duzu, 15 kantu egingo ditugu, eta hortik 3 alditugu eskartatu, edo 12 berenak hartu behar ditugu, edo hau izan zen, ariketa hauek daude, grabatu egin behar dira, eta hori dagoena, biluzik. Eta zen nolako abestiak dira? Bueno, daude abesti ezberdinek. Hau Jonek estrukturatu do eta berako beki azalduko do, saiatuko naiz. Daude kantoriak deitzen diuna, 3 mota, ez? Bata da kantoriak, non letra da on, eta bueno, horreri ematen zaio garrantzi, ez? Beste alde batetik, pulso estable bat daukean abestik daude, ok dantzatik hartutako ideiak die, eta beste batetik, bertsolaritzan pasatzen den bezala ofizioak, ez? Ofizioak daude, orduan, zuk hartzen duzu paper bat, eta hor badaude hainbat ariketa era hortara. Bai, ulertzen da, ez? Bai, azkenean, harreman handia dauka herri musikarekin. Euskal herri musikan berez, orain gutxi arte, bertsolaritzan nola, beste behin ere, letra zeukaten kantuek ez zeukaten pulsu estable baten beharra. Eta hori, oraindik ere bizirik geratu da. Askotan kalean kantatzen dugula edo estatuan kantatzen dela, letrak dauka garrantzia, ez? Letrak eta silaben bidez sortzen den melodia horrek dauka garrantzia. Eta ordea, dantzarako musikak bai behar duela dantzarako pulsu beat estable bat. Eta gero, bi zera horiek herri musikan oso biztakoak dira, bi multzo horiek. Kontua da improvisazioaren asuntoarekin, zegoen beste multzo handi bat, inon sartzen etzena, ze badira gauzak igual experimentalenak, ez? Irrintziari buruzko esperimentu bat dago, edo txalapartari buruz, edo sunplinuari buruz, beste bat. Eta horiek, bai direla kasi soinua, ez? Musikatik pixkatu urrundu eta zuzenean soinuari buruzko esperimentazioak direla. Filosofia asko ukitzen duzu, hor dago hori musika, herria, ez? Eta ze nolako erantzuna jasotzen duzue publikoaren aldetik? Iritziak jaso bildu dituzue edo? Bai, Arraroa dirudia guztia, azalpen guztia botatzen duzunean, ez? Bai, egia esan nahiko arraroa dirudi eta jenderi esplikatu diotenen, gertuko jenderi, ez? Igual, musikoak ez dienak eta musika mota hau edo antzekorik entzun ez duenak, ez? Eta egia esan azaltzen diozo eta esaten du, baino, bai, joango ga, zuzalako, ez, kasik? Eta gero egia esan bai dao harrera oso on bat. Ezagun egiten zaio jenderi. Jendek sentitzen du bere musika bat bezala, ez? Eta ulertzen ditu ariketak, eta nik uste dut, ere bai dauke beste gauzat ona, eta da, ulertzen di ariketak. Eta oso dinamikoa da, denbo guztien aldatzen nahi da, ez dakit, baten bi kontrabaixuk bakarrik improvisatzen nahi die. Eta hori da, eszenario berri bat, ez? Gero, hasten da, ahotsa kantatzen melodia bat, baina atzetik pasatzen denak, eramaten zaito, ahotsa aztea, ez? Ahotsa da melodia bat kantatzen, eta bigarren planoan gelditzen da, eta nik uste horrek denak azkenen da, ez dakit. Horain arte bat ez ere, gainera, esan nuke, eskorin gutxi atzo, gertatzen da oso gauza berezi bat, eta bada, bat ez ere Euskal Herrian jo izan dugu orain arte. Eta hortaz, euskal kulturarekin, euskal musika tradizionala eta horrekin harremana duen jendeak, edo herri musikan dabilen jendeak, lotura argia ikusten du. Igual, nik nire dantza taldean, edo nire fanfarrean, ez nuke hau horrela emango, inoiz ez zitzaidan okurrituko horrela ematea, baina ikusten dut argi eta garbi harremana bat duela, entzun ditudan eta praktikatu ditudan gauza batzuekin. Ordea, improvisazio librean, jazean dabilen jendeak, lotura ikusten dio, Art Ensemble of Chicago edo EACM, edo horrelako Embase, edo horrelako musika jazz improvisazio esperimentaleko proiektuekin. Baina jendeak lotura bat hartzen dio, gertatzen ari denari, ez da, horrela esan da, oso gauza hotza eta oso zerebrala eta ez dakiz irudi, baina justo kontrakoa da, benetan musika oso bizerala da eta jendeak lotura
lotura eta gertatzen ari denari ikusten dio lako. Bai, teorizatzeagatik teorizatu aldaiteke asko, baina azkenean musika bizi behar da, ez? Hori da, Bai. Bai, eta beti herriarena izan den zerbait izan da musika. Zuen orduan, eta hori, atzo Karrikirin izan zineten, eta zen nolako agenda duzu hemendik aurrera? Bai, esan oain arte inditu aurreko 2 hilabetek euki ditu kontzertu batzuk inditu diska atera zenetik, urrengoa printzipioz Loraldian dauku. Bai, Bilbon itzen den... Bai, gainera hori da, nahiko gauza berezia. Bueno, Loraldiko emanaldiak normalean nahiko bereziak izaten dira, berez egun horretarako propio sortuak edo bultzatuak, eta izan ere emanaldi hori da nahiko tour de force, guretzat izango da Lurpekariak Sustraiko Linarekin. Egin behar dugu, lantzen hasi garen bide bat, pertsolari batekin, ez? 7. musikari bat sartu, eta 7. musikari hori da hitzarekin improvisatzen duen bersolari bat. Polita. Eta diska nun aurkitu dezakegu? Karrikirin bertan bada... Bai, diska saltzen diren toki apur horietan, Katakraken badago, Karrikirin badago, elkarren pentsatzen dut dela. Bestela Rabal Gaztelupeoko txaken ere bai dago. Web badago, eta berehala bidaltzen dute. Egunen aitaren Miarritzeko lagun batek esan zidan 2 egunetara etxan zuela. Miarritzen. Eta informazio gehiagorako aldago webguneren bat, joal dezakegun hori lekuren bat edo sare sozialak? Bai, sare sozialetan daukuna da Twitter, Instagram, Facebook eta hori dena, ez? Web horriarena... Lurpekariak jarriz gero? Bai, azaltzen da informazioa. Eta Rabalen pagina, Gaztelupeko txaken paginan badago ere. YouTubeen badaude bideoak ere bai, ikusi daitezke, zuzeneko kontzertutakoak. Bilatuko zaituztegu. Bale. Eskerrik, mila esker Nerea eta Jon gurekin izateagatik. Zuei, mila esker. Horrengora arte. Bale.